baikorra naiz bi arrazoiengatik. Bata nire izakera delako, izatez. Orduan ez da meritua, baizik eta berez datorkidana. Baina batez ere baikorra naiz eskerra baikorra delako. Izan behar du, obligazioa du baikorra izateko. Gainera, bai uste dut, jo behar dela aurrera baldintza objektiboak egon ala ez egon. Baina eske gainera, momentu honetan, badaude baldintza objektibo importanteak. Eta dira, krisi ekonomiko larria, eta horrek behartzen gaitu aldatzera, aukera bat da, hain zuzen ere bestelako moduak saiatzeko, eta balio ez duena bazterruzteko, ez? Eta gainera, krisi honek ere eragiten du kontzientzia hartze handiagoa populazioaren aldetik. Hau da, nazkatuta daude, pertsona asko gaude, nazkatuta, eta orduan horrek proaktiboak egiten ditu pertsonak, edo mugiarazteko bultzada ematen du. Baina, aparte, arrazoi objektiboak, subjektiboak daude. Eta benetan, horiek dira niri inporta zaizkidanak, ez? Ze hauek baliagarriagoak dira. Inkluso baldintza objektiborik espalego ere, subjektiboekin nahikoa da, buelta emateko. Eta subjektuaren teoria horretan oinarritzen ez ni ez, momentu batean individuak subjektu bihurtzen dira, bere gain hartzen dutenean erabakitzeko eskubidea. Eta nik bai uste dut, individuo izan garen asko, edo diren asko, lehen aipatu ditugun kontsumitzaileak, proletargoa direla astuta eta klase ertaina direla sinistuta, momentu batean, individu izatetik subjektu izatera pasatzen badira, orduan nahikoa da justizia berri bat proposatzea, subjektu horiek jarduteko, aritzeko, gauzak egiteko. Beraz, oso baikorra naiz.